Vale. Atxalde hon eta eskerrik asko danoi ona etortzeagatik, badakigu ez dela igual egun eta ordurik onena, langileentzat eta beste. Orduan apresiatzen dugu asko etortzea. Amagoia Iban naiz, Berria egunkariko kazetaria eta orain aurkeztuko dugun proiektuaren koordinatzailea. Proiektua zein den? Ba, oroiteria. Oroimenaz, agiritegietaz, ahantzteari uko egin dioten agiririk gabekoetaz, ahantzturak jotako memoria erietaz edo beste era batera esan da, memoria kolektibo gutxituetaz hitz egin nahi duen biltegia. Horixe, oroiteria. Webgune bat nahiago baduzue. berria.eus/oroiteria/. Webgune hau ez dago bukatuta. 36ko gerraren memoria berrosatzeko lana alerik onenak emateko dago oraindik. Horretan ari da lanean 11 eragile. Denen topagune bihurtu nahi luke plaza honek. Eta lanok gizarteratzeko tresna. Helburu horrekin, datorren udazkenean webgunea atal berriz osatzeko lana eman dio Berriak bere buruari. Bueno, ba, uztailaren 17an abiatu genuen proiektuaren bidaia sarean. Esan berri ditudan hitzekin. 80 urte betetzen ziren egun hartan, militarrek Espainiako Bigarren Errepublikaren aurkako estatu kolpeari Afrikan hasiera eman ziotela. 5 hilabete jundira iaia. Eta Berriak emandako hitza bete du. Webgunea atal berriz osatu eta bidaia proposamen baterako ibilbide zehatza marraztu du. 5 geltoki ditu bidaia horrek. Lehendabizikoa, 36ko gure gerra. ahotsak.eus proiektuaren baitan jasotako bideo elkarrizketa zatiak biltzen dira bertan. Berrian urteetan zehar argitaratutako idatzizko testigantzen ondoan. 36ko gerra eta ondorengo urtelatzak lehen pertsonan kontatzen dituen jendearekin egin daiteke topo geltoki horretan. Bigarren geltokiak berriz, zergatik galdetzen du. Galdera horrek erantzuna ere badarama bere baitan. 36ko gerran zer gertatu zen azaltzeaz gain, zergatiak esplikatzen saiatzen delako. Eta ez da erraza. 16.000 hildako fronteetan eta 5.000-tik gora erahildako atzera guardian. 150.000 pertsona erbesteratuta. Eta fizikoki, moralki, sozialki, ekonomikoki, sexualki, kulturalki, linguistikoki jasarritako dozenaka mila pertsonaren minak oinordekotzan utzi zizkigun kolpeari neurria hartzea, ba ez, ez da erraza. Eta askoz zailagoa da ulertzen egungo gizartea, gerraren ostean irabazleek eraikitako kultura politikoa, sisteman sozioekonomikoa, nazionalkatolizismoa ezagutu gabe. Gugandik bat, bi, hiru, gehienez jota 4 belaunalditara dugun historiari buruzko ezer gutxi dakigu hala ere. 21. mendebetean. Ez dugu geure iragan zati horri buruzko PISA txostenik gainditu nahi. Beste izen, datu eta data batzuk memorizatzea politikoki eta sozialki errentagarriago zaigulakoan. Memoria ez da baina, igandeko jantzia soinean, herriko kale nagusira pasieran ateratzeko umea. Memoria, ezurreriak eta gezurreriak mailatutako gorputz zahar kolektibo bat da. Bere zimur, orban eta aje guztiekin. Zimurrok eta orbanok onartzea eta ajeok aztertzea beste aukerarik ez daukagu, geuri eta geure zirkunstantziei, geuri eta geure historiari aurrez aurre begiratu ahal izateko. Eta gure zirkunstantziak ez dira 1960an hasten. Ez da 1975an ere. Historiak erakutsia digu ebakuntza estetikoek ez dutela gure memoria berrosatuko. Ez da errukiak ere. Badakigu justizia sozialak, egia osoak eta ordainak bakarrik berrosa dezaketela gorputz ebaindu hori. Frankisten mesederako asmatutako lege arauak desegin eta gerra eta diktadura krimenak auzitegietara eraman ahal izan bitartean.
Horregatik, ez daukagu eskubiderik bake sozialaren izenean, batzuen memoria urritzeko eta aldi berean, beste batzuena urri ezina dela aldarrikatzeko. Lotsagabegia litzateke agrabio konparatiboa. Horregatik, ez daukagu eskubiderik belaunaldi berriei beren orainaldia ulertzeko giltza importanteenetako bat ukatzeko. Larriegia litzateke utzikeria. Heldu gara bidaia honetako hirugarren geltokira. Datzan izenekora. Hobien mapa. Bertan, Araba, Bizkai, Gipuzkoa eta Nafarroan 36ko gerrak utzitako zuloaren neurria ematen da. Argentina izan beharrik gabe, hemen ere baditugulako gure desagertuak. Eta ez bat, ez bi, ez hiru. Berdin aldigu. Frankistek aspaldi asmatutako formula da. Hobiak irekitzea, zauriak irekitzea omen delakoa. Bazekiten hobiak irekiz gero artean bizi ziren lekuko zuzenen ahoak ere ireki zitezkela. Eta beren izenak herri memoriatik ere ezabatu arte ez zutela benetako krimen zuriketarik, amnistiarik erdietsiko. Seguru al gaude ez dutela beren helburua lortuko? Zenbat ezur eta mututasun kabitzen da bizikidetza metro kuadroan? Webgune honetara sartzeak eta bertan aurkituko dituzuenak zenbateraino ezagutzen zenituzten ikusteak, sortuko zaizkizuen sentimenduak sentitzeak lagun dezake galdera horiei erantzuten hasteko. Baita Legarreako leizezuloan desagerrarazitako Juana Josefa Goñi Sagardiaren eta bere sei semealaben ahaidei aurten bertan irakurritako hitzek ere. Krimen haien erantzulea jakiteko behar individual eta kolektibo aldarrizkatuz. Hala zioten urriaren 33ko berrian. Oraindik isiltasunaren legea dago. Oso gogorra da onartzea norbere arbasoek horrelako zerbait egin zutela. Hala ere, dakitena esateko eskatzen diegu. Ziur norbaitek badakiela guk dakiguna baino gehiago. Eta pentsatzen dugu ona litzatekela ez guretzat bakarrik, baita haientzat ere. Herriarentzat eta norberarentzat. Laugarren geltokia, ganbaratik. Ez gaudelako ganbaratik jota. Garai bateko kontu ez beteta daudelako oraindik ere ganbara asko. Objektu kutxunak, erretratuak, zeluloide puskak, eskutuan irakurtzeko bertsoak eta sukaldeko epelean ahoz gora kantatutako kantak. Jazarpen urte luzeetan ez erotzeko eta ez ahantzeko botika eraginkorrak izan ziren pitxiak denak. Hemen da, bosgarrena ere. Ateratzeko zorian. Memoria berreskuratzeko ahaleginen plaza. Ahalegin hori debekatuta zegoenean ere lanean aritutakoengandik ikasteko. Esperientziak trukatzeko. Non zer bilatu jakiteko. Nork zer aurkitu duen zabaltzeko. Topagunea, komunikabidea, edabidea. Hauxe bidaia. Bertan goza dezazuen, Jon Rejado, Mikel Peruaren Ahansa, Josean Apestegia, Lara Madinabeitia, Pello Urtzalai eta ni neu aritu gara lanean berriatik. Ederra izan da bidaia, hau prestatzeko bidean aurkitutako jende zoragarri guztia ezagutu ahal izatea. Gehiago ezagutu asmotan gaude. Uigetiteko langileak lankide izan ditugu. Eneko Delamo, Josu Txueka, Iñaki Egaña, Gotzon Garmendia, Iñaki Goiogana, Jimmy Jimenez, Roberto Kerexeta, Emilio Majuelo, Fernando Mendiola eta Joseba Tapia berriz, aholkulari. Eskerrik asko denei. Baita Jose Luis Zumetari ere, Oroiteriako mamiari, Gernika izeneko azal ederra jantzten usteagatik. Eta Iban Urizar Amoranteri, Oroiteriaren berri jakingabe, Arkaitz Kanoren hitzak hartu, Oroimenaren fruitu kanta sortu eta orain guri erabiltzen usteagatik. Eta Arantzadiri eta Euskadiko Artxibo Historikoari, beren liburutegia eta agiritegia erabiltzen usteagatik. Eta Frantzisko Etxeberriari, ganbaratik ataleko kutxunak saila osatzen laguntzeaz gain, etxean gordetako kutxun propioak denokin partekatzeko prest agertzeagatik. Eta Mentxu Alkorta, Xabi Bandini, Leire Bilbao, Jonen Beita, Michele Txekopar, Jesus Mari Irazu, Labasu, Maite Larburu, Xavier Montoya, Mursego, Miren Arbaiza, Mertxe Oliden eta Joseba Tapiari, aspaldiko gerra minei
boza eta doinua emateagatik gaur, ahoz gora sailean, beren etxeko sukalderaino sartzen utzita. Bukatzeko, eta ezinbestean, eskerrik asko oroimenaren soka eten ez zedin ahansturaren katea hausten gaur arte aritu diren guztiei. Gogo eta plazer baduzue, eskura daukazue soka horri heldu eta gurekin abiatzea. Esan dizuet lehen, webgune hau ez dago bukatuta. 2006ko gerraren memoria berrosatzeko lana alerik onenak emateko dago oraindik. Horretan ari da lanean 11 eragile. Denen bidaide bihurtu nahi luke plaza honek. Abia gaitezen elkarrekin beraz. Aholku bat. Oroiteriara sartzean, erreparatu iozue sartu orduko entzungo duzuen kantari. Datorkizuenaren arrastoan jarriko baitzaituzte. Hala dio. Oroitzapen batzuk gordinak, gordin eta egosi ezinak. Helduegi bada ez da asko zobe. Usteltzear dena ez da asko zobe. Fruitu batzuk esku-eskura, ez hartzea da zure ardura. Beste batzuk adar altuenetan, gora eta gora zoa zaietan. Fruitu gabekoak badira, adar antzuenetan distira. Zuaitzetik noiz eroriko zain, zuaitzetik noiz eroriko zain. Oroimena, lurrean dagoen fruitu bat, ustekabean topatua. Mailatuta dago bidean bertan, oroitzapenik gaiztoenetan. Gertu, nahi zenukeena urrunen. Bila joan gabe da hemen. Deus ez da nahi duzunean erortzen. Ez duzu aize entzungo erortzen. Oroimena da fruitu bat. Izan dadila oroiteria ere, oroimen aleen ongarri xumea. Memoria heldutasun kolektiboaren fruitu bilakatuko den arte. Mila esker, danoi etortzeagatik eta bideide izatekatik.